bai sustatuta, bai zaindu. Ara legazpik egin zenuten, lana eskertzea nahi du, saskia lorez gainezkatzeko, naiz izango garen gaigu. Utzi duzuen utxa betetzen, gehiago kostako zaigu. Larai, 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 lara, gehiago kostako zaigu. Inurri eta Andoni ere ikusi izan ditugu saskia eskuan, perretxikoak direla, barazkiak direla, eta are gehiagotan ikusi ditugu auzolanean. Izan ere, herriko lagun eta talde askorekin batera egin zuten auzolana. Orain, guri dagokigu saskiari heltzea. Hutsik dago oraindik, baina datorren asteazkenean auzolanean saskia bete bihotz itzuliko diegu. Eta heldu da asteazkena, eta heldu da saskia betetzeko eguna. Eta lehendabiziko lekukotza Legazpiko Gazte Asanblada. Txalo bero bat. Eskerrik asko denoi etortzagatik, eta aipamen berezi bat Pauren familiari Lleidatik gerturatu dela. Bona tarde y moltes gracias a tots per venir. Volia fer una menció especial per la família del Pau que ha venido desde Lleida. Una forta abraçada per ells. Bueno, gu Gazte Asanbladako lagunek gea. Zaila da gaurko inbiarra. Denbora apur baten, hainbeste urten, LG-ari, gaztetxeari eta guri lagun bezala utzi diguten arrastoa oso zaila da azaltzea. Hasiera baten Andoni ezagutu gendun. Berazan Gazte Asanbladako zama eramaten zona. Militantzi eredu bat guretzako. Berai esker, Asanblada eta gaztetxea da gaur egun ezagutzen ditugun bezalakoak. Hala ezagetu gendun Inurri. Eskuba botatzeko beti pres. Beti lana egiteko pres. Debalde. Gauzan bat edo beste gelditu zaigu pendiente. Txikito de la Calzada edo Tamariz adibidez ezin izan genitxun gaztetxe ekarri. Ez zion bilera erditxantxetan Andonik eta Inurrik beste bi hauek ekartzea aipatzen ez zutena. Beraiekin eta beraiei esker indako ekintzen zerrenda ez da makala. Kontzertuk, altxaporru fanzine, erakusketak, jai herrikoiak, hitzaldik, saninazio festak, larun bateko inauteri egune, txikitero egune, bazkari herrikoia, hauetakon baten intoxikazio bat ere posible izango zen, baina zorionez ez zitzaigun denuntziak gai hau. Eta hortxe gerau zen. Kirora ere bazeuken bere tartea, mendiastea eta bizipoteoa adibide. Ez zaituztego aspertu nahi, zerrenda luze egie da. Hemen esan daitekenak eta sekretupen gorde behar ditugunak ebai. Hoiek igual gehiago izango die. Zorionez, Asanblada berai egindako lana fruitua aurrea jarraitzen du. Katea ez da eten, eta horren adibide egungo Gazte Asanbladaren indarra. Gaur egungo LG-ako kideok gogotsu jaso dugu gure aurretik aritutakoen lekukoa. Kontziente bagara eurek ere indako haziei esker gozatu ditzazkegula egungo loreak. Eta hori goan izanik maitasun handiz ureztatuko ditugula. Gure aurretik egon zirenen lan eta militantziari esker, izan dezaten gure ondoren datozenek guk egugunaz gozatzeko zorte berbera. Bukatzeko, beraiei, omenaldirik onenaren gainean hausnarketa egin dugu. Garbi daukeu, ezagutu ditugunak beti gogoratu gaitu garela beraietaz. Eta marka sakona utzi digutela betirako. Herrigintzan ere marka sakona utzi dute. Kasu hontan, beraien galerak utxune handia utzi du.
Horregatik, herri mailako hutsune hau saiatzen betetzea iruditzen zaigu omenaldirik onena, eta beraien arrastoa jarraitzea. Ez da erreza izango. Ez zaituztego astuko eta eskerrik asko elkarrekin bizitako momentuengatik. Igor eta Andoni beti gogoan. Auzolanaren eredutako bat izan dira Saninazio jaiak. Datorrela, Saninazio jaietako antolatzaileen ordezkaria. Bueno, lo primero de todo, querríamos dar las gracias y dar todos nuestros ánimos a la familia de Pau, que nosotros por suerte tuvimos la suerte de conocerle y fue la verdad que un placer. Nahiz eta gaur guk hitz egin, azken urtetan Saninazio festen antolakuntzan egon garenen izenean gabiltz. 2005 urte arte Saninazioko festak Buskabaso auzo elkarteak antolatzen zituen, baina 2006 urtean auzoa jairik gabe geratu zen antolakuntzarako bolondrez ezagatik. 2007 urtean berpiztu egin ziren LGaren eskutik, eta nola ez, Andoni eta Igor buru belarrez hartuta egon ziren. Beraiek hartu zuten herri honetan maitatuak diren festak berriz ere abian jartzeko zama. Hasiera ezen bat ere erraza izan, hainbat zalantza eta burua uste izan ziren eta. Jai batzuk aurrera eramateak lan asko eskatzen ditu, eta hutsetik hasita are gehiago. Hala ere, aurrera egin eta primerako jaiak izan ziren. Lehenengo jai haien ondoren, hainbat urtetan segizuten bai Igorrik bai Andonik Saninazio auzoko jaiei kolore ematen. Antolakuntzan egindako urteetan, mota guztietako ekintzak antolatu ditugu. Kirol probak, gastronomia lehiaketak, kontzertuak, herri kirolak, paella erraldoiak. Ez inaztu eufemian horekin egindako erlazioa lasterketaren harira. Andoni, Eboleren programako sozialetan atera zenean lasterketa azalduz. Edo Igor, eritzain lanetan ibiltzenean biziketa eroriko baten ondorioz. Katanaren inguruko istorioak, almazenean gau ordu txikitan egindako tontakeri eta parreak, edo igandetako bingo eta afariak. Andoni eta Igor, pertsona jatorrak, langileak, eskuzabalak, eta bihotz ona handiko bi pertsona ikaragarri izan dira. Gaur egun, ezin euskal litzateke Saninazio auzoko jaia berean irudia gabe ulertzea. 10 urtetik gora auzo txiki honen jaien bihotza eta arima izan baitira. Belaunaldi asko pasagara jaien antolakuntzatik. Andoni eta Igor izan dira beti guzti horien erreferente. Biak izan dira gu guztion argia. Argi hori orain itzali egin zaigu. Baina beti biziri jarraituko duzue gure bihotzetan. Zuek erakutsitakoa ez dugu sekula astuko. Gora Saninazio, gora Andoni eta gora Igor. Eslesa zineman botatako lehenengo filmetako bat da War Italian Style. Eta bertako irudi ezagunetako batean Buster Keaton ageri da, saski baten barruan, Franco Franchi eta Chicho Ingrassia aktoreen ondoan. Saski bat, hemen ere. Datorrela Legazpiko Zinekluba. Duela 3 urte inguru, Zineklub Legazpin gure programazioa Legazpiko elkarte eta kolektiboi zabaltzea erabaki genuen. Proposamena hau zen, hilero programazioari gehitzea gutxienez herriko talde kultural edo sozial batek proposatutako pelikula edo dokumental bat, bere jarduerarekin lotura edukiko zuena. Eurengana hurbildu eta desberdinen arteko lankidetza sortu nahi gendun, dibertsitate handiago eskaini eta latxartegi aretoa bezalako espazio publikoa erabiltzeko aukera emateko. Lehenengo bilerara beste batzuen artean Andoni eta Igor etorri ziren, beti gazteren ordezkari modura. Baina ez ziren entzutera soilik etorri. Proposamen zehatzak ekarri zituzten eta onartu behar dugu
ia denok harritu gintuen faktore bereizgarri bat izan zela hori. Proposatutako lehenengo ekintza punk rock munduari buruzko dokumental bat izan zen, Espainian eta Mexikon eginda. Bigarrena, Euskal Herrian egindako dokumentala. Derrigorrezko soldaduzkari aurre egin zion 80ko hamarkadako intsumizioa mugimenduari buruzkoa. Bi ekimenetan komunikazio eta antolakuntza ardura guztiak hartu zituzten. Eta asistentzia oso handia izan zen, antzeko beste ekitaldi batzuekin konparatuta. Erraza izan zen Igorrekin eta Andonekin lan egitea. Orain, beti bezala, elkarrekin joan direnean, hemen gauden guztioi aktivismo eta parte hartze sozialerako konpromisoa proposatu nahi dizuegu. Eurek egiten zuten bezala, lan isilean, baina emankor. Andoni eta Igor, Igor eta Andoni, oparia izan da zuek ezagutzea. Bidaia ona izan. Elikadura burujabetza hainbeste aipatzen den garaiotan datorrela San Miguel Baserri taldeko ordezkaria. Esan bezala gu San Miguel Baserri taldetik edo kontsumo taldetik gatoz. Gure bikote hau taldeko parte aktibo izan zen, Igor ekoizle edo emale bezala, eta Andoni kontsumitzaile bezala. Lehenengo bilera haietan, talde osatzeko lehenengo bilera haietan ere han zebilen. Gu poema txiki bat idatzi dugu, eta horixe irakurriko dizuet, bai, hortxe da. Lurra gara, ama lurraren erraietatik jaio ginen, eta haren eskutik bizi gara. Oraintxe jolasean, oraintxe oinazean. Egunen joanean, gure ingurunea sortzen, eta hari forma ematen ibili hoi gara. Lurra goldatzen, uzta jasotzen, eguzpean arnasten. Eta benetan zoriontsu gabiltzanean, ez ustea. Aplaust. Lurrez betetako eskutik behera doazkigu ondaraleak, pixkanaka, pixkanaka. Esku utxik orain, triste. Baina barazkienak ziren saskiak bihotzez beteko ditugu gaur. Eta bihotz horiek irribarrez egingo dute aurrera. Sigisaga patuaren bihurguneetan. Eta emango digute baretasuna, etxiona. Ikasiko dugu utxuneak betetzen. Lurra berriz emankor bihurtzen. Odeietan zizelkatuko ditugu zuen izenak, zuen izanak. Eta sekula ez dugu askatuko lotzen gaituen lokarriaren azken katebegia. Ez errezomen baita betiko, baina beti dagoelako gogoratu beharreko zerbait, gogoratu beharreko norbait. Lurra da, lurra gara, gozo har zaitzatela. Ez geneukan eremu bertsozaletzat, baina gaztetxean ere bertsoaz goza zitekela erakutsi ziguten. Silveira, Fredi, Jokin, ministro ekarri zituzten eta martxoan bertsoa txapelketako sariketa antolatu ere bai. Eta ez hori bakarrik, gaztetxeko kideak ere bertxotan jarri zituzten txapelketan, hor argazkian ikusten dituzuen bezala. Beraiek hain maite zuten Los Muertos de Cristo taldearen Abre los ojos doinuan prestatutako bertsoak kantatuko dituzte bertso eskolako kideek, herriko musikariek lagunduta. Txalo beru bat.
Bilakun bi eredu ezaztekoa, ikasteko bezala irakastekoak, ekintzaietak dauzka aurre hostekoa, egoki ulertzeko ezinbestekoa, eta bi ahots eder hauen gandik kanpo, bertan bera usterik ez da aterako. Ditututelako naiz, ditu zaielako, gertu egongo dira auzolanerako. Kanta ezagun batera mila hots, ozuen usta igortan doni saski bat ete bihotz. Kanta ezagun indarrez eta gogoz, auzolanean egun batean gu elkartzeko asmoz. Energia batu ziren buruz buru, orain batean indar handia hartu du, eta gaur egun horrek gidatzen gaitugu. Argatik beti gazte jarraituko dugu. Mila esker San Miguel eta gora bera, mila esker Andoni, igor gauza bera, saskia bete bihotz, izan da hobeda aurrerantzean hortik, ikusiko bera. Kanta dezagun batera mila hots, ozuen usta igortan doni saski bat ete bihotz. Kanta ezagun indarrez eta gogoz, auzolanean egun batean gu elkartzeko asmoz. Kanta dezagun batera mila hots,
Datorrela Lekanazpi. Guk Inurri eta Andoniren omenaldi egun hau, Andoni eta Inurriren festa bezala gogoratu nahiko genduke. Bai? Beraiek bizitza horrela bizi izan zutelako. Festa eta herrigiro bete-betean murgildutako bi gaztek bezala. Besteen gozamenerako auzolanean aritu diren gazteak izan dira. Bizitzaz gozatzeko oso gutxi behar izan dute. Beti alai, beti positibo, beti aurrera eginez, beti gazte. Lekanazpi elkarteak, Perretxiku astebukaerak berriz ere antolatzeko ardura hartu nahi izan genuenean, Inurri eta Andoniri laguntza eskatu genien. Lagundu bakarrik ez. Beraiek hartu zuten ardura nagusia. Azken urteetan, beraiek izan dira Perretxiku astebukaeraren patroi. Plazer handi bat izan da Lekanazpiko Perretxiku taldearentzat eta Arantzai Zientzia Elkarteko kideentzat beraiekin auzolanean aritzea. Berai esker, asteburu bikainetaz disfrutatu du Legazpiko herriak azken urteetan. Gora Inurri eta gora Andoni. Asko maite zaituztegu. Zumearen jabe ziren Igor eta Andoni, zumea da hainbat eta hainbat saski mota egiteko lehen gaia. Otzarak egin daitezke, zareak, otarreak, banastak, esportak, xestoak, zesterak, zestoak. Zume hori partekatu zuten hainbat eta hainbat talde eta elkarterekin. Banan igoko dira. Beste edonork edo edozein taldek ekarpena egin nahiko balu, gero azokan bi koaderno jarriko ditugu, nahi duna idazteko, bi koaderno horiek familiari entregatuko zaizkio, bertan egon zaretela poema bat, sinadura nahi dezuena idazteko, bi koaderno ekiko dituzue, geroko mokadu, aipatu dugun mokadu jan horretan. Eta beraz, esan bezala, hainbat elkarte pasatuko dira, Igorrekin eta Andonirekin elkarlana izan zutenak. Eta lehen da bizikoa, Kukue Taberna. Eskuek eta ez pertsonek egiten dituzte herriak. Esaera zarronek ondo baino hobeki deskribatzen digu gure Inurri. Lankide edo langile baino gehiago, benetan lagun handia izan zara Inu. Pau, Andoni, Inurri, beti gure gogoan, beti gure ondoan. Gure ondoan egongo zeate, asko maite zaituztegu, eskerrik asko. Zubeltza kolektiboa, txalo bero bat. Musika zaletasunak elkartu gintuen, Motxorriximotik Legazpiko rock taldei lotuta. Gaur egungo Zubeltzako hainbat talderen jarraitzaile aktiboak genituen Inurri eta Andoni. Musika zuzenean, gozatzeko zaletasunaz gain, hainbat kontzertuen antolaketak elkartzen gintuen. Zubeltzako zati bat joan dezuekin. Eskerrik asko etortzetik. LBDC izenean nahi dugu hitz labur batzuk. Guretzako Andoni eta Inurri LBDCko zati handi bat ziren, eta bidaietan izan ditugu abentura asko irrifarrez gogoratuko ditugu. Baita ere, diska guztietan gertzen dira, bidatean idatzako letra guztiak, eta horiek betirako izango ditugu gurekin. Musikak lotu ginduen, eta musikaz gogoratuko zaituztegu. Betirako bihotzean, Inurri eta Andoni. Era berean, saskia betetzera, zatozte area izea.
San Inazioko Paella Koadrila, Caribe Taberna, Inurri eta Andoni, haze bikote parea. Beti izango zaituztegu Karibeko txokoan. Inoiz ez gehazu eta zehaztuko. eta Hotz Legazpi. Elkartasun urtantak uholde bihur zezan, gurekin bidelagun. Igor Andoni, bihotz-bihotzez, mila esker. Eta Igor eta Andoniren saskiak eta bihotzak inork baino beto ezagutu zituztenak izan ziren behaien lagunak, behaien laguntaldeak eta behaien parte hartzea izango dugu ja ekitaldia bukatze aldera. Datozela lehendabizi Igorren laguntaldekoak. Txalo bero bat. Txaldeon, danoi eta eskerrik asko tortzagatik, ziur gare artista hauek ikusten egoten bazien hemen flipauta hongo zila ontxerten, ez? Eskerrik asko bihotzez, bai. Igorri buruz hitz egin aurretik Andoni entzako hitz batu bota nahi ditut, bai. Andoni ezan berez gure kuadriakoa, baina oso gertuko zen, harraman estua genuken berekin. Andoni gure kuadriantzako erreferentzia bat izan da, eta erreferentzia bat izango da beti. Begiratzeko izpilu paregabea. Orduan eskerrik asko, Andoni. Guatzen orain Igorri buruz hitz egitea. Igor kuadrien nola ikusten genuen azalduko izu pixkate urrengo minututan. Uste lehengo aldiala Inurri buruz hitz egiteko Igor bere izena erabili detela. Inurrik asko gustatzen zaion ez izenak erabiltzea, beti danekin jendeekin jarruteko beti ez izenekin zebilen. Guretzako bea Inurri, Inu, Txingu, Krilin, zan, beretzako gu, Kaiman, Leyenda, Azarias, Maixu, eta olakok, ez? Baina beti irrifar batekin aurpegin, eta beti baiezko batekin erantzun bezala, daneako baiezko batekin. Inurri pozik bizizan, hori nik uste targi daula, ez? Pozik bizizan. Orain, lehen kukueko kamerero urtetan, beha pozi zebilen. Orain, bere ikasketekin bat zetorren lanpostu bat zauken, eta horrekin oso guztua zebilen. Baserrien langile fine, protesta zero, beti gustora, beti ondo. Gorkak aurrekon esan zigun bezala, Inurri saltxero bat zen. Saltxa guztitan zuen sartuta. Hor beretzako beste ez izen bat, saltxa. Azkeneko astetan, sarrotegi bat antolatzeko antolaketan zebilen. Egunean behin laguntaldeko taldeari bai bazkari bat horretan utzi digu. Eta kuadrian batzuk azkeneko urtetan utxura hartuta genduken asteburu pasa diteko Madril, Bartzelona olako hiritan. Ez da hori bai antolatzen nahi izan. Olako saltxetan beha beti guztua zebilen. Inurri musikazalea amorratua zen. Punk rock estilo esango dugu, ez? Punk gehiago rock baino. Baina punk rocken utziko dugu. Musikan aitzakiarekin ezagutu zuen Andoni eta hasi izan behaien harreman potentea, dukituen harreman potentea, ez? Andoni, Inurri eta kuadriako eta kuadria kanpoko beste lagun asko, Euskal Herriko eta Euskal Herritik kanpoko hiri eta herri asko bisitatu zituzten kontzertuara joteko edo festivalak ikustera joteko. Hoi beretzako planazo bat zen.
Inurrin beste ezaugarri polit bat urrengoa da. Bere lagunak zaindu egiten zituen, beti zaintzen zituen. Baina hori berezkoa zauken, ez on nahi eta egiten. Berez, bakarrik, nahi gabe, beti bere lagunak ondo ongo zielan arduratzen zen. Inurri kontzientzia soziala handia zauken, feminista petoa zen eta balori ezkertiarrak zituen. Eztabaida gustatzen zaion. Sanoa, baina eztabaidatza gustatzen zaion. Lagunekin tamai baten ingurra emalima zen, askoz hobeto. Edozein gaietaz. Baserrie, musika, politika, txirrindularitza, futbolan, zero. Ez zauken ideik ez, baina lagunek emalima zen, beti guztua. Inurrik, kuadriako danakin, zauken harreman ona. Baina bereziki, kuadriako lagun batekin, zauken harreman ezin hobea. Behaiek laguna baina goiago ziren. Kontzertuak ikustea guteko, asteburu pasa horiek, porra ezberdinak jolasteko, porratan ibiltzea asko gustatzen zaion, Karibiko futboleko porra, Turreko porra ezberdinak, Brinkolako bazkariak, beti olako planetan guztua ibiltzen zen. Disfrazatzea eta karnabalak asko gustatzen zaion. Hori nik uste Kukueko kamarero urtetatik etorri zitzaiola. Olako planetan, olako saltxatan, beha beti guztua. Eskerrik asko anagatik Maixu, zu bai izan zela Maixu ona, asko ikasi eta disfrutatu dugu elkarrekin, eta lasaion ez jarri nervioso, pendiente egitu dien guzti horiek, ingo ditugu, indarra hartzen dunen, eta horteko horrea etortzen dien guztik ebai, gure ondo nengo zea presente. Eskerrik asko. Arratsalde on berriz. Quiero agradecer a Ariadna y a toda la familia de Pau por el esfuerzo que habéis hecho viniendo hasta Legazpi. Os conocí cuando vinisteis a visitar a Andoni Inurri. Fue fácil abriros las puertas de mi casa con todo lo bueno que me habían contado de vosotros. Lo pasamos genial entre cenas, risas, anécdotas. Acabamos haciendo planes para ir a visitaros. El destino quiso que yo no fuese, pero me queda pendiente e iré. Moltes gràcies. Hemen daukezue Change ORG web horria, Son Rotondes plataforma sinadura bila dabil, Kastelzerako kruzetan rotonda jartzeko, eta albazue sinatu. Mesez. Esker. Eta Andoniren kuadriaren txanda, ezin hobeto egiten duten hori egingo digute, kanta bat, kantatuko digute. Txalo bero bat. Legazpiarrok, guk Andonin laguntalde bezala hitz egitea toko zaigu guri, baina, hitz hauek Inurrintzat ere balio ezatela laguna handia ginen danok eta. Konta genitzazke zurekin bizitako hainbat pasarte, 11 abentura eta milaka momentu berezi. Deskriba genezake zure izaera, gure hitzak laudorioz bete, baina ez ote zaizun asko gustauko susmoa daukeu, etzen zure estiloa. Guretzako garrantzitsuena, edo korapilo hau askatzeko beharrezkoena, zuri eskerrak ematea da. Eskerrak eman dizkiguzun momentu guztiengatik. Eskerrak uzten dizkiguzun oroitzapen horiengatik. Eta eskerrak irakaspen guztiengatik. Zoragarria, Andoni, zoragarria zurekin egin duen bidaia. Mila esker.
Eta hemendik aurrera, Andoni, zuk egingo duzu bideia gurekin batea. Gutako bakoitzak gurekin eramango bat zaitu bihotzean, gauden lekuan gaudela. Ez zaitugu sekula aztuko, maite zaitugu! Eta azken urte luzetan Inurri izan da zure bide lagun handiena. Elkarrekin lan egin eta gozatu duzu herrigintzan eta zoritxarrez elkarrekin utzi gaituzue. Inurri eta Andoni zuen bizitzan musikak erabateko garrantzi izan du beste batzuk aipatu duten bezala. Zaletasuna baino gehiago zuentzat punk rocka bizitza ulertzeko erabat zen. Abestien letrak egin, makina bat kontzertu antolatu eta jende ugari ezautu duzuen musikaren inguruan. Zuekin batera joan zaigun Pau ere, musika festival batean ezagutu zenuten, lagun minak bihurtuz, ez nahu harritzen. Decía que la música ha sido fundamental en la vida de Inurri y Andoni, y tras conocerse en un festival forjaron una gran amistad con Pau y Ariadna. Queremos dar un fuerte abrazo y todo nuestro cariño a Ariadna y toda la familia de Pau, que hoy han querido estar aquí presentes. Y para hacerles nuestro pequeño homenaje a los tres, hemos preparado una canción del grupo Disidencia. Hartu arteren ibilbidean ere, ezinbesteko laguntza eta kuilu izan zeate, biok. Diseinuak eta letrak eginez, web horrien ardura hartuz eta beste hainbeste lan eginez. Inurri, Andoni, Pau, zuentzako. Las libertades, a los que aprecian estas tierras, a los que van con las verdades, a los que se preocupan por los demás, que no les importa dar más y más, a los que muestran su corazón, a los que siempre usan la razón, a los que viven con humildad, sin yugos, sin egos, sin encasillar, a los que sufren la desigualdad, a los que intentan volver a empezar. A los que luchan junto a los miedos, a los que ahogan las desigualdades, a los que unen diferentes mundos, a los que invaden mil ansiedades, a los que se preocupan por los demás, que no les importa dar más y más, a los que muestran su corazón, a los que siempre usan la razón, a todos ellos por continuar de espaldas al odio que nos hace odiar. Nunca será en vano desesperar si hay nuevos cimientos por levantar. Betirako Andoni, betirako Igor, gure bihotzetan egongo zate.
asko. Aio. Gure bihotzetan beti. Eskerrik asko. Lekukotza eder eta hunkigarri asko entzun ditugu arratsalde hontan, saskiak lorez, saskiak bihotzez bete ditugu, eta orain saski horiek dagokienei emateko unea da. Igorren eta Andoniren lagunek saskiak, gaur betetako saski horiek hartu, eta familiari, Nekaneri eta Gorkari egingo diete horren entrega. Txalo bero bat. Pres bazaudete, familia emango diogu hitza. Gorka eta Lander nahi duzuenean. Antes de nada, muchas gracias a todos y a todas por venir a este homenaje tan bonito realizado a estos tres grandes que son Andoni, Pau e Igor. Por otra parte, dar las gracias a la familia de Pau por realizar tantos kilómetros para estar con nosotros en un día tan bonito y una especial mención también para Lander Zabaleta por hacer tanto trabajo junto con otros participantes para que todo esto salga como está saliendo. Nik nera nahiaz, ze esango dizuet ez dakizuenik, ezta? Saltsa guztien perexila izan dela, Andonirekin batera, eta garaikur hau izan dela, berauek identifikatu dituena eta hau berauena da porroi bada. Gure bizitzatik orain gutxi joan bada ere, oraindik gure inguruan jarraitzen duela ematen du, oso denbora gutxi pasada gure artetik joan zenetik, eta oraindik sinistu ezin da jarraitzen dugu hemen ez dagoela. Hau kontutan izan da esan gure arteko eguerdiko hizketalditxoak zein gauean afaltzerako orduan genezkan tertulitxoak asko botatzen ditudala faltan. Niretzazian egunaren nire bia de eskapea, gertatutako gauzak elkarri kontatuz, eta esku artean geneuzkan proiektuei forma ematen genien, asteburuetan berriz Osabizebak proiektu zen lan ezberdinak egin, elkarren artean hitz egin, Osabizebak zein lehengusuak asko botatzen zaituzte faltan, Igor. Gurasoek ere askotan botatzen zaituzte faltan. Utxunea handi bat utzi duzu etxean, eta utxune hori betetzea zaila izango da. Hala ere, egunerokotasunari heldu diogu, eta bagoaz pixkanaka aurrera. Zure aurkiak gutxi jarraitzen du, baina zure presentzia egunero daukagu bazkaldu zein afaltzerako orduan. Orain denaren kargaren pisua nire gainean dagoela dirudi, baina denon artean emango digu, aterako dugu aurrera. Amak askotan esaten du, puntu horretan zenuela zure azken momentua, baina edonon zaudela guri laguntzeko egongo zarela beti. Badakizu gurasoak ondo zainduta egongo direla, eta momentu txarrak pasako ditugula, baina hala ere aurrera aterako gehala. Bukatzeko eskerrak eman, orain arte horrelako momentu hon eta alaiak zure ondoan pasatzen usteagatik, asko maite zaitugu, asko maite izango zaitugu, ohore eta sorte bat izan da, familia eta lagunentzat zugure bide lagun izatea, besarka handi bat, Igor.
Kaixo eta eskerrik asko denoi etortzeagatik. Pena da horrelako ekitaldi batetan bildu beharra, baina Andoneik eta Igorrek eman zutenaren zati txiki bat itzuli nahi diegu. Ohartu gara jende askok ezagutzen zituela, jende askok esaten duenen asko da. Ze jende asko gerturatu zaigu lehendabiziko egunetik doluminak ematera eta berotasun pixkat ematera. Familiak bihotzek eskertu nahi du jasotako babes eta berotasun dena, eta oraindik jasoten ari garena. Zulo handia uzten dute familietan, herrian, kuadrilletan, lagunen artean, ikaskide izan direnen artean, hainbat elkartetan, eta elkarteak aipatuta, aprobetxatu nahi dute beti gazte oso hankamotz gelditu dela. Azkenen 3 pertsona ginen, eta bat gelditu naiz, baino horren bestetan lagundu diguten jendearekin hitz egin da, eta Igorren eta Andoniren omenez, erabaki dugu elkarteak aurrera egingo duela, beraiek horrela nahiko luketelako. Noski, zulo handia utzi dure bere inguruan Pauk. Hola, Ariadna y familia, otra vez. Gracias por venir. La primera vez que hablamos, me dijiste que la primera vez que os acercasteis a Andoni e Igor en el festival aquel en Lleida, enseguida contactasteis o conectasteis, que era gente muy especial, pero también hay que decir que para que ellos normalmente también conectaban muy fácil con gente que era como ellos. Entonces me imagino que Pau, tú y toda la gente de tu alrededor también sois muy buena gente. Un abrazo y que sepáis que tenéis otra familia para lo que queréis en Legazpi. Pasatzen ari garen oso gogorra da, eta oso gogorra izango da oraindik, denbora luzean, eta hala ere gure ondoan zaudeten guztion berotasunarekin joango gara poliki-poliki Andoniren utxunea bere oroitzapenekin betetzen, eta bide berri hau egiten, eta esan den bezala naiz eta ez den erraza izango. Bukatzeko hitz batzu Ander eta Mikel, yo bentzako, ya veis cuánta gente quería Andoni, ¿no? Como le querían, a Iñurri también, ya le conocíais también a Iñurri. Sabéis también cuántos quería a vosotros. Y aunque a partir de ahora ya no estará, como os dije, con nosotros, hay que recordarle, porque mientras le recordemos estará con nosotros. Y así estará en nuestro corazón, gure bihotzean. Bueno, bukatzeko, maite dituzuenak, maite, azken eguna izango balitz bezala, porque gerta daiteke azken eguna izatea, eta ez amutu hortaz. Beti maite, azken eguna izango balitz bezala. Eskerrik asko da. Eta Igorrek nahi eskerrak eman didan bezala, nik lantalde osoari eskerrak ere, eta bereziki Asierri ekitaldi honei hildo oso polit bat eman diolako eta edukiz bete duelako. Eskerrik asko. Besteik gabe, proiektzioa jarriko dugu, eskerrik asko danoi, gora Igor, gora Andoni! De un segundo
saber si tirar para atrás o comerme el mundo. Viajo como aquel vagabundo tratando de olvidar este rastro nauseabundo. Sueño con comer de tu boca, igual que el pajarillo se alimenta de las moscas, y despierto con los ojos en el cielo y arrastrando mi pecho contra el suelo. Colgando de un segundo, sin saber si tirar para atrás o comerme el mundo. Viajo como aquel vagabundo tratando de olvidar este rastro nauseabundo. Sueño con comer de tu boca, igual que el pajarillo se alimenta de las moscas, y despierto con los ojos en el cielo y arrastrando mi pecho contra el suelo.